Grabatzen ari garen unean gaueko 10:39 minutu igaro diren honetan, bihar da egun handia, hain zuzen ere binakako txapelketa nagusiaren final handia, eta bertan Iruñeako Nafarroa arenan arituko dira Ezkurdia eta Rezusta Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka. Bi aurrekari daude, bi bikote hauen artean, batetik Eibarko astelena pilotalekuan lehen itzuliko ligaskako norgehiagokan Ezkurdiak eta Rezustako 22 eta 15 menderatu zituzten Artola eta Mari Ezkurrena. Hurrengoa, bigarren itzulikoa Urrutiko etxeak jokatu zuen Mari Ezkurrenarekin eta Salaberriak Rezustarekin, beraz bi aurrelariak ez ziren aritu, eta finalerdietako ligaskan egin zuten berriro ere topo, kasu honetan Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta orduko hartan Ezkurdia eta Rezusta 22 eta 18 nagusitu ziren. Hala ere, aurrekariek ez dute bat ere axola, finala da hau, eta bik kasu honetan lortuko dute txapel preziatu hori. Finalaren gakoak emango ditugu hemen, baita ere bibikotei txapelketa nola joan zaien apur bat errepasatuko dugu. Ezkurdia eta Rezustak oso txapelketa erregularra egin dute, lehen fasean Jaun eta Jabe izan ziren eta ondorioz lidertzan amaitu zuten. Finalerdietan ere Jaun eta Jabe izan dira eta 3-3 norgehiagoka irabazi dituzte, oso bikote sendoa osatu dute. Rezustak atzean defentsa beldurgarria erakutsi du eta emateko aukera izan duenean ere asko gozatu du pilota eta aurkariak ikeragarri sufritu arazi ditu. Joseba Ezkurdia ere oso bertsio onean ikusi dugu, gogoratuko dugu lauterdiko txapelketa burumakur amaitu zuela Arbizuarrak, final 8 Iñaki Artolaren aurka jada etxera joan behar izan zuen Lekunberrin, eta horrek noski moralki kolpe gogorra emango zion, baina lanean jarraitu eta binakakoa topera prestatu ostean txapelketa ikeragarria egin du, eta zer esan, Beñat Rezustaz udan behar bada etzen bat ere finaritu. Gainera lehen fasean jada Iñaki Artolarekin kanporatuak izan ziren, baina pixkanaka bere maila berreskuratzen joan da, ezker hori ere hobetzen joan da, eta txapelketan egia esan ikeragarri ongi erantzun dio bere arma preziatuak, kasu honetan ezker eskuak, bai defentsarako eta bai erasorako. Bestetik, Artola eta Mari Ezkurrenak askoz ere txapelketa goraberatsuagoa izan dute. Iñaki Artolak batez ere arazo asko izan ditu zenbait jardunalditan, eta horren ondorio zenbait partida jokatu gabe utzi ditu. Bestalde, Jon Mari Ezkurrenak bikotearen pisua oso ongi hartu du, eta finaleraino eraman du. Lehen fasean 3. postuan amaitu zuten azkenerako. Behar bada, euren nagusitasun nabarmenagoa espero genuen, baina txapelketaren gertaera ez zuten gehiagorako aukerarik izan. Playoffetan alere oso ongi erantzun zuten eta bigarren partidarik jokatu beharrik gabe zuzenean finalerdietara sailkatu ziren Elordi eta Zabaletari irabazi ostean. Finalerdietan maila ona eman dute 3 partidetan, Ezkurdia eta Rezustaren aurka behar bada lehen zatian geixeago kostazitzaien, baina Iñaki Artola oso fin ikusi dugu azken 2 partidetan, batez ere errematean, eta horixe izango da biharko partidaren gakoetako bat, jada sar gaitezen biharko partidaren gakoetan, izan ere lehenengo gakoan oski atzean egongo da, hau da, nor nagusituko ote da, hasiera batean badirudi Jon Mari Ezkurrenak nagusitasun nabarmenagoa erakutsi beharko lukeela, pilotalekuaren ezaugarria kontuan hartuta. Nafarroa arenan Jon Mari Ezkurrenak Mastersean eta jokatu dituen norgehiagoketan askoz ere maila handiagoa eman du beste partida eta beste pilotaleku batzuetan baino. Gainera aurkariak nabarmen pasaditu gainetik, gogoratzen dut orain 2 urte Zabaleta erabat iaia kantxatik ere atera zuela, sekulako ahala du eta Nafarroa arenaren ezaugarriak oso ondo datozkio Jon Mari Ezkurrenari, eta hasiera batean berak dominatu beharko luke, baina aurrean txapelketako atzelari sendoena izango du defentsan, eta berak esan du aste honetan zehar EITBek egin dion erreportaje horretan,
defentsan gozatzen, aritu dela hori sekula ez da erraza izaten, defentsan gozatzea, pilotariak beti erasoan egon nahi du, defentsan ahalik eta gutxien, baina Beñat Rezustarentzat ez da oztopo bat, edozein posturatan eramaten ditu pilotak, postura harrigarrietan benetan, eta honi tantoa sartzea zaila da, askotan beti bat gehiago jotzera behartzen zaitu, eta desesperazio horretan erortzeko arriskua izan lezakete Bihar Artolak eta Mari Ezkurrenak, izan ere ez baita soilik haustea, baizik eta ahalik eta gehien behartu, eta Beñat Rezusta eta Ezkurdia deseroso edukitzea izango duten noski xede Bihar Artolak eta Mari Ezkurrenak, eta baita Ezkurdiak eta Rezustak ere, izan ere jai izango dute Artola eta Mari Ezkurrena estatiko mantentzen badituzte, baina horretarako doaiak badituzte, biek alabiek Joseba Ezkurdia pilota oso ongi mugitzen ikusi dugu txapelketa honetan, zehar sakearekin ere asmatzen, ongi gurutzatzen, boleak ere oso ongi funtzionatu dio, eta ea aurreko kuadro horietan ere nor nagusitzen den, biak alabiak ez dira errematatzaile fin-finak ere, batetik Joseba Ezkurdiak asko jokatzen du oinetara, Iñaki Artolak txokoan usteko baliabide ikeragarriak ditu, gantxoak zabalean egiterakoan ere azken partidetan Artola finago ikusi dugu, baina batez ere biek arma oso garrantzitsua daukate, eta hori defentsa bikaina daukatela da, batetik Iñaki Artola kanketan sekulako indarra dauka, eta ez du bere gorputza lurrera erortzen utzi hoi pilotak eramaten dituenean, Joseba Ezkurdiak ere aparteko defentsa dauka, edozein pilotak tara iristeko gaitasuna, eta bat larogeita hamaika neurtuta, hori oso zaila da, baina bere gorputzari beti sekulako esfortzua exigitu dio, eta hori oso ongi eraman ohi du, ea nor nagusitzen den bai aurrean eta bai atzean, baina favoritoak orain hementxe sartuko gara ura handitan, ni favorito Artola eta Mari Ezkurrena ikusten ditut, iruditzen zait atzean, eta gaur egun binaka atzelariek partidetan izan ohi duten pixua kontuan izanik, Jon Mari Ezkurrenak atzean dominatu egin beharko lukeela, eta Beñat Rezustak naiz eta eutsiko dion behar badaune batean ere desesperazioa etorri lehezaioke Rezustari, jada nekea ere, horren ondorioz Ezkurdiak 5., 6. kuadrora jaitsi beharko du, eta hor gero Iñaki kabaguneak izan ditzake, eta azken partidetan ikusi dugu ez dagoela barkatzeko. Ezkurdiak eta Rezustak irabazteko zer egin behar dute, lehenik eta behin Rezustak ongi defenditu, txapelketa osoan egin duen bezala, eta bestalde batetik aukera duenean Mari Ezkurrena ahalik eta gehien behartu. Rezustaren pilotakada bat 5. kuadrotik oso gaiztoa izan daiteke aurkarientzat, eta horiek baliatu behar dituzte, eta noski Joseba Ezkurdiak aurrean min egiteko aukera duenean alde batera eta bestera ibili behar du Iñaki Artola, eta horrela nekatu lezake. Halere final irekia da, esan dugun bezala Artola eta Mari Ezkurrenaren aldeko joeratxoarekin, baina ziur giro ederra izango dela bihar Nafarroarenan, final eder bat ikusiko dugula, eta noski analisia hementxe kirolunean izango duzue finalaren ostean. Ezkurdia Rezusta Artola Mari Ezkurrena, bihar binakako txapelketa nagusiko finalean Nafarroarenan.